Laborariak berriro ere kexu A63 autobidea itxi dute bi noranzkoetan goizeko ordubiak inguruan hasi den protesta batean 100 laborarik hartu dute parte bertan, sindikatu gabekoak gainera jarraian emango dizkigu xehetasunak Frank Dolosor lankideak. Arratsaldeon ikusentzuleok eta laborariak bakarrik ez, aroa ere ikusten duzue Goreti Tanpeta kexu bazterrak astindu ditu eta honek hainbat eragozpen utzi ditu besteak beste tren zerbitzuan, baina gai alaiagoak ere bai Pantxo eta Peiok eskainiko duten beren azken dantza kontzertua dela eta beraiekin egon baikara. Ez galdu. Laborariak asarre beti ere duera 2 urte eta duera zenbait aste bezala bide nagusia blokatzen dute aldi honetan A63 autobidea hau hiriburuko zubiaren azpian ezin da ibili Hego Lapurditik Baiona iparrerat ez eta alderantziz bi norabideetan arrunt blokatua da bide nagusi hau. Hemen 10 traktore, 10 baserritar eguerdiuntan elgarrekin bazkaldu dute eta hemen biziki haserre dira bistan dena diotenez, hauek laborari independenteak dira eta egun hauetan Parisen diren laborariak sustengatzen dituzte. L'arrêt total de l'abattage pour les animaux vaccinés sur la DNC. Dermatosis nodularragatik txertatuak dauden behien hilketa guztiz gelditzea eskatzen dute, sarraski bat dela dio. Eta horretaz gain, beste hainbat eskaera eta kexu ere bai, besteak beste gaur onartzekoa den Mercosur akordioa salatzea. Mais on sait très bien qu'au sein de l'Europe, ça sera adopté. Honokun ez bitafitzi sinatuik, bezik handi Parisen, eta gu hemen gieta, hon ez dakiu, non izaktio hemen gien, zortzion, amortz, non izaktio ez dakiu. Langile bat zendu da ostegun goizean Urruñan gertatutako lan istripu batean. Istripua hurbiltegi baten eraikuntza obra batean gertatu da. Obra Euskal Elkargoaren ardurapean dago. Istripua goizeko 9 aldera iraganda. Sokorri zerbitzuak berturatu direnerako ezin izan dute biktima berranimatu. Gainera, bigarren langile bat larriki zauritu da eta Baionako ospitalera bidali dute. Polizia judizialak zein lan ikuskaritzak ikerketa bat abiatu dute istripuaren baldintza zehatzak ezagutzeko. Obraguneko lanak gelditu dituzte ikerketaren konklusioak jakin bitartean. Goreti tenpestak gogor jodu Ipar Euskal Herria gaur, bi alerta piztu dira, alerta laranja haize indartsuengatik eta alerta horia olatu handiengatik. Gaur 120 eta 130 kilometro orduko haize bortitzak neurtu dira, eta horrek Euskal Herriko tren zerbitzu guzien ezeztapena eta hainbat hegazkin hegaldi bertan behera geratzea ekarri du. Olatu indartsuek ere gogor hasten dute kostaldea, Angelu eta Miarritzeko hondartzetako oinezko bideak, parkeak eta baratzeak itxiz. Haizearengatik ere hainbat adar erori dira bidean eta besteak beste Baionan trambus bat kolpatu dute, zorionez pertsonarik zauritu gabe. Pantxo eta Peioren azken dantza 2027ko urtarrilaren 9 eta 10 urte bete barru beraz. Bikoteak bere ibilbideari amaiera emango dio bi kontzerturekin beken. Urtarrilaren 10erako sarerak ordu gutxitan agortu ziren eta bigarrena iragarri dute urtarrilaren 9erako. Emozionatuta, benetan emozionatuta usten hau. Harritua eta hunkitua eta denbora berian erakusten du jendeak gure ganako maitasun bat baduela. 1969an lehen kantuak argitaratu zituztenetik 2009ra milaka eta milaka kantaldi eta 18 argitalpen utzi dituzte Pantxoak eta Peiok. Beren ibilbidean funtsezko leku hartu zuten euskal musikagintzaren unibertsoan kantu historikoekin. Hor atzean dago historia bat. Alde batetik herri honek bizi izan duen historia, ez? Hainbat urtetan uste dut gure kantuak herri honek bizirauteko zaraman borrokarekin lotuta bezala gelditu diala gure abesti asko, ez? Hor dago historia hori. Eta gero maitasun historia. Urtez urte, kantaldiz kantaldi, iruten edo josten joan da maitasun historia bat.
eta honek estanda egiten du horrekoa. Egia da gure kantuak konektatu dutela herri honek bizi izan dituen borrokekin. Nik Bilboko kantaldi hortan nahi dut bat egin gure ibilbidean borrokan ibili diren, ez dakit nekazaritza mailan, langile mailan, ikastolekin, sehaskarekin, eta jende hori pentsatzen dut, eta nahi ditut gure kantaldian gurekin festa hortan parte har dezaten. 2011ko abenduaren 18an, azken dantzarako sarrerak salgai jarri zituzen egun berean, eman zuten orain arteko azken kontzertua, baina azkenean 2027an ekingo diote azken dantzari. Bazen urte bete falta da, badugu pentsatzeko denbora, lantzeko denbora, baina ziur, bai, festa ederra ongo dela. Nabaritu da ere Peio Reparazekin ilunben pasatu gintuen 3 gauetan gauza berdina gertatu da, eta zinez hunkigarria da, jendeak duen hurbiltasuna gurekin eta maitasun erakuste hori nik biziki hunkitzen horrek. Eskaera bat bezala sentitu nuela jendearen partetik, ez? Ikusi nahi zaituztego, etorri, augustia ospatzera, hainbat urtetan bizi izan dugunari, halako errepaso, ferekatzaile bat ematea, kontzertu baten bidez edo nahi zuela, baina eskaera hori nik sentitu nuen jendearen partetik. Ongi etorria, baina baita ere eskaera. Eta hemen dago erantzuna. Erantzuna beraz, galdu ezineko 2 hitzordu 2027ko urtarrilaren 9 eta 10. Aretan mina etorkinak erimina. Ikusantzoleok ostirala da eta beraz asteburuko planak proposatuko dizkizuegu lehen hitzordua. Bihar goizean irakurketa tailer berezi bat Aria proiektuaren eskutik, ezta? Hori da, irakurketa saio bat, batez ere euskarazko irakurketa bultzatzeko tailer bat antolatu dute bihar bertan goizeko 10etan Urruñako herriko etxean. Tailerra euskaraz irakurri urrats aurrekin bide egiten lemapean iraganen da. Ikastaro honen helburua da seme-alabek euskaraz irakurtzea bultzatzea. Tailerra esan duzun bezala Nerea Ariak proposatzen du eta gogoratu, Ariak euskaraz irakurtzeko hilabetero edo 2 hilabetero harpidetzak proposatzen dituela etxera euskarazko liburuak bidaliz. Antolatzaileek diotenez, tailerra oso interesgarria izango da guraso erdaldunentzat, baina baita ere euskaldunentzat. Beraz ez ahaztu, bihar goizeko 10etan hitzordua Urruñako herriko etxean. Mila esker Jure, hori bihar goizean izango da eta arratsaldean hitzordu garrantzitsu bat. Xilaba itzinadoa eta jada lehen finalerdia izango dugu, Baigorrin 2 finalerdi izango dira, lehena beraz bihar eta hori guztia, final handira iritsi bitartean eta bihar gainera emazteak protagonista, ezoiko saioa izango da, bertan izango dira 5 neska, Elisabet Etxandi, Aira Aizpurua, Maialen Arzailuz, Miren Artetxe, Naia Sasko, beraiekin batera izango da Mitzel Mateo, eta Gai Jartzaile Joana Itzain. Larun batean beraz, esan bezala bihar arratsaldeko 5etan, sarrera 15 euroan, Plaza Xoko gelan, eta bigarren final aurrekoa, datorren asteburuan izango da Bardozen, eta ostean esan dugu finala Donibane Loitzunen, eta bertsoekin jarraituta bertso saio bat ere proposatuko diguzu, ezta? Bai, Xilabaren finalaren zatoino bada denbora pixka bat, benan tarte hortan baditugu bertso saioak, eman dezagun igande hontan Endaian Gaztelu gunean, beraz azoka hortan, oren bat aterditan Baskaria, baleak eta harrera elkarteak antolaturik, eta arratsaldeko 5 beraz, bertso saioa eta afitxa zinez ederra taulen gainean izanen baitire Maialen Lujanbio, Amesar Zaiuz, Unai Iturriaga, Jon Maia eta Ekine Zapiain, gai emailea Aimarkarrika izanen delarik, beraz hor ez da maiz gertatzen badire, olako bertso saioak, baina ez ditugu maiz ikusten, olako txapeldunak eta txapeldunak izan ez direnek ere aski eta goi maila dute, eta
biztan da, zinez, momentu atsegina izanen dela, endaian, erran bezala, eta denbora bali baduzue, pentsatzen dut badirela hori notokiak edo, baina balio du itzuli bat endaiarat egitea nola ez. Mila esker, beraz, bertsoak protagonista ikusten duzue asteburu honetan, eta gaurko agurra Pantxoa eta Peioren eskutik, orain dela gutxi ikusi ditugu beraz reportajean, eta guk gaur Pantxoa eta Peiorekin agurtu nahi zaituztegu. Igandean itzuliko gara astekariarekin. Zuk erradazu ama zendako, ez diren erortzen lurrera, nik ere nahi luke izan urtsintxa bezala.